Aste honetan izpidea eman du parke eoliko proiektu pare berri baten inguruko notiziak eta eztabaida politikoa ere eragin du. EH Bilduk jarrera saldatu ote duen, halako akusazioak ere izan dira. EH Bilduk gai honekiko duen jarrera ezagutu nahi dugu, horretarako Mikel Otero legebiltzarkidea gurekin. Kaixo, egunon. Kaixo, egunon. Bueno, ezer baino lehen galdetu behar dizut, ez dakit Norvegiaren proiektu hau proposamen hau lehen itxuran badirudi EH Bilduk begionez hartu duela, zergatik? Bueno, guk esaten duguna da, Norvegiaren proiektuak berritasun batzuk ekartzen dituela, ezta. Alde batetik, esan dugu, Norvegiaren enpresa publikoa dela uneko unean, baina hortaz haratago, uste dugu, nolabait ere eskema berritzaile batekin etorri dela, ezta. Eta da, nolabait ere irekia dagoela, hori aitortu du orain arte, nolabait ere proiektuaren jabegoan eragile publiko, pribatu, komunitarioak, herritarrak, udalak eta abar sartzeko moduko eskema bat esploratzeko bidea ireki nahi duela, ezta? Eta nik uste dut horrek berritasuna ekartzen duela, ezta? Orain arte proiektuak nolabait ere urruntasun batetik etortze ziren, non enpresek leku batzuk aukeratzen zituzten, hor negozio bat egiteko asmoarekin, eta herritarrak proiektuen kalteak bai jasan, baina onuraren inguruan berririk ez zuten izaten, ezta? Eta uste dugu egin behar den, bai ala bai egin behar den transizio energetiko honetan, eskema berritzaile hauek badutela esploratzeko moduko virtualidade hori, ezta? Gero, egia da, oso hastapenetan gaudela, eta gauza asko begiratu behar direla, begiratu behar dira baliabidea den, biablea den proiektua, izea eta badagoen, ingurumen aldeko afekzioak nolakoak diren, asumitzeko moduak diren edo ez, eta txerratu behar da baita ere, lurraldearen plangintzan ondo enkajatzen duen. Baina, beste gauza horiek destajatzen baldin badira, eredu berritzaile honi aukera bat eman behar zaionakoan gaude. Hor, jabego publiko hori da, lehen momentotik zuena barbendu duzuena. EAJ-ak erantzun dizue, beste proiektuetan ere, gainerako parke eolikoetan ere, susok aipatzen zuen, Eusko Alderdi Jeltzaleko Araba Burugatzareko presidenteak, Euskal Energia Agentziaren 140%-ko parte hartzea zutela gainerako parke publikoek ere. Egia da, Aixindar edo sozietatea Energiaren Euskal Erakundeak eta Iberdrolak osatzen dutela, baina egia da baita ere, oso argi dagoela, Iberdrola duela gehiengoa, eta ez dago oso argi etorkizunean ze paper jokatuko duen parte publikoak honetan. Eta diot ze honek historiko bat ere badu, eta bere garaian egin ziren, rakaur rien diren, hainbat parke eolikoek Eolikas de Euskadi sozietatearen bultzada izan zuen, eta sozietate hori erdi publikoa eberena, Energiaren Euskal Erakundea, erdi pribatua zen Iberdrolarena. Zer gertatu zen ordea? Parkeak martxan jarri zirenean, parte publikoak, parte pribatuari, Iberdrolari saldu ziola proiektu guzti, eta gaur egun, eguneko unean, pribatuak dira, eta Iberdrolak erabakitzen du energia horrekin zer gertatzen den, non nola nori eta ze prezioetan saltzen dion. Ezta. Beraz, uste dugu, eskema berri batzuetara baldin bagoaz, Energiaren Euskal Erakundeak baita ere sartu beharko lukela, baino egonkortasun batekin, hau da, proiektuaren bizitza osoan parte hartze publiko hori bermatuz, ezta? Eta hala ere, kontua ez da bakarrik publikoa eta pribatua, baizik hanka komunitarioa ere oso garrantzitsua iruditzen zaigu. Guk uste dugu herritarrak zuzenean proiektu edo egitasmo hauen jabegoan zuzenean parte hartu behar dutela, gero hortik etortzen diren onurak, adibidez prezio jetxierak, ze oso handiak izan daitezke, zuzenean beraien fakturatan jasateko edo izateko, ezta? Beraz, aldeak daudela esango nuke. Gainerako parke eoliko proiektutan orduan, parte hartzea pribatua da nagusiki edo interes duna pribatua da nagusiki? Bai, gehienetan ez dira bakarrik Iberdrola eta Eberen egitasmoak, hor badaude beste hainbat enpresa, Capitaneri, Aixindar eta bar, hor atzean beste inbertsio funts pribatuak eta dituztenak bultzatzaile, eta nik uste dut Norvegiarrek planteatzen duten eskema beste eskema horretatik nahiko aldentzen dela, bai.
Bueno, horre jabegoarena da puntu bat noski nabarmena, aipatu duguna. Bada ordea, ez, maiz inpaktua ere, ez, ingurunean eragiten duen inpaktua edo, aipatzen da, eta kaso honetan jabegoa publikoa edo pribatu izan antzekoa litzateke, ez dakit sakrifizio baten parte den, ez, bueno, ba, onura handiago bat lortzeko behar gisa. Ba, esan bezala, astapenetan gaude, eta oraindik ingurumen inpaktuen azterketa egin gabe dago. Antza abiatu dituzte hainbat lanketa ingurumenari lotutakoak, baina inpaktuen azterketaren txosten osoa oraindik ez dago. Ezta? Horregatik uste dugu, guk baldintza, hainbat baldintza bete behar dituela egitasmo honek, eta baldintza horien artean batek izan beharko du, nahita ez, ba, ingurumen aldetik asumitzeko moduko inpaktua duela. Inpaktua badu eta izango du, eta egia da, nolabait ere energia orain energia erabiltzen dugun energiak inpaktu bat duela, baina beste herrialde edo lurralde batzuetan izaten ari dela inpaktu hori, eta bueno, dirudi gutxiago inporta zaigula, baina hori existitzen da. Edo baliabide posibleak erretzerakoan, ez da bakarrik inpaktua ateratzen den lekuetan, baizik erretzen dugunean ditugunean baliabide fosil horiek inpaktu bat honekin inpaktu oso argi bat eta nabarmena eta lehentasunezkoa du aldaketa klimatikoan, eta gero aldaketa klimatikoa guztiok pairatzen dugu, ezta? Beraz, nik uste dut hemen kontu guztietan bezala oreka bat bilatu behar dela, proiektuak dituzten inpaktuen artean eta honek ekartzen dituen onuren artean, ez? Zer nolabait ere, gure sistema energetikoaren deskarbonizazioa, desfosilizazio bat eman behar da derrigorrean. Gure energia subirantzasunean aurrera pausuak eman behar ditugu, eta horrek esan nahi du, ba, sortzeko aparatuak eta sortzeko proiektuak gure etxetatik eta gure herritik gertuago izango dela, besteak beste hori delako subirantzasun energetikoa, ez da, bertatik bertara ekoitzi eta kontsumitzea, baina hori da, hori ez dago inongo zalantzarik, inpaktu batzuk ere egongo direla, baina bueno, argi dago, esfortzu sozial bat suposatzen duela, lurraldearen ikuspuntutik transizio energetikoa egitea, baina egin beharreko kontua da. Esfortzu soziala aipatu duzu, agian diferentzia, aipatzen dituzuen ereduen artean izan daiteke onura ere soziala izatea eta ez gutxi batzuena. Ba, nik uste etor argi dagoela, ezta, hemen aukera erreal bat baldin badago, eta hori konfirmatzeke dago, momentuz egitasmoak edo intentzio deklarazioak besterik ez ditugu, gauzatzen baldin bada herritarrak bai herri eta bai inguruko bailara edo herri guztietako pertsonak parte hartu dezaketela proiektuaren jabegoan, beraz, hortik ateratzen den energia kostu prezioetan jasotzeko aukera eskaitzen baldin bada, nik uste dut, proiektuak beste leku batean kokatzen duela eztabaida, eta eztabaida transizio energetikoaren ereduaren inguruko eztabaidara joaten dela, ezta? Nik uste dut horregatik baita ere, hainbat agente edo hainbat eragile politiko eta mediatiko burduritasun puntu batekin azaldu direla, ezta? Ikusten dutelako, baina orain arte beraie defenditzen zuten eredu bat seguru edo erdi seguru zegoela, eta orain egitasmo berritzaile hauen irrupzioarekin edo sarrerarekin, eredua bera kuestionamenduan jartzen da, eta orduan gerta daiteke, beste eredu batekin garatutako eredu baten ostean, onura zuzenak ikusten baldin badira, gero beste lekuetako, beste herrietako eta beste egitasmo batzuen handik afektatua dauden herritarrak ere, esan gutu daizue, posible baldin bada beste eredu batekin egitea egitasmo batzuk, zergatikan zuek betiko ereduakin etortzen zarete. Eta nik uste horrek burduritasun pixka bat sortu duela inbatera giletan. Galetu horretzut bere ala, ze goretan gauden, baina esaten zenuen azken honi tiraka, eredu berritzaileak aipatu dituzu, baina eredu berritzaile ez aparte, aste honetako kontua da, Europar batzordea entzun dugulako, Europako alderdi eskuindarrak eta liberalak entzun ditugulako, energiaren merkatuan eskua sartzeko beharra zizketan. Bai, argi dago, oraintxe bertan ez da bakarrik krisi klimatiko baten eragina gainean sentitzen hasi garela, uda honetan ikusten dut guztiok ikusi eta sufritu dugu moduan, baizik prezioaren inguruan sekulako krisia daukagu, eta, bueno, nolabait ere, konprometitua dago Europar guztien ongizatea, baina baita ere, Europar industriaren eta ehun sozial eta ekonomikoaren
etorkizuna, ezta? Eta hori dago oinarrituta, ba nolabait ere, ba prezioen eskalada honek eragin duelako eragile sozial eta ekonomiko guztietan. Nolabait ere, egoera jasanezina bihurtzen ari dela konturatzen ari dira, baita ere Europar Batasunean, eta ikusten ari dira, bueno, bai jendea, bai hainbat enpresa asko sufritzen ari diren bitartean prezioen aldetik, badaudela beste enpresa gutxi batzuk oso handia direna, sekulako ezoiko irabaziak izaten ari direla koiuntura honi lotuta, ezta? Horregatik dator gero eta ahots gehiagotatik, ze batzuk, ahots batzuk baginen lehenago ere hasieratik izanez eskua sartu hartzela irabazietan, prezioen kontrolera joan behar genuela, interbentzioa behartzela merkatu energetikoetan, bereziki elektrikoan, eta ikusten ari gara hilabete pasa ala, nolabait ere gu hasieratik egiten genuen analizia, ba, leku guztietara iristen ari dela, eta azkenean zentzu komuneko kontu bat dela, ezta? Horretik datoz, eta badirudik neurri gehiago etorriko direla, irabazien gaineko zergak edo tasa gehiago etorriko direla, eta merkatu elektrikoaren erreforma integral bati buruz hitz egiten ari dira. Ikusiko dugu zertan gertatzen den, zerran geratzen den guzti hau, ze kontuten oki barra, baita hemen oligopolio energetikoak, lobby edo influentzia ahalmen oso handia duela, eta beraiek ere oso aktibo dabiltza beraien interesak defenditzen. Bueno, aipatu duzu lehen bertatik bertarako, ez, bertan ekoitzi eta bertan kontsumitzeko, ez, halako zirkulo gertuagokoak edo eraikitzeko beharra, zegoeratan gaude gu, menpekotasuna agerikoa da, kontsumoa ez dirudi epe motzean izugarri jaisteko moduan gaudenik, hemen azken hamarkadetan egin diren apostuei dagokionez, azpiegiturei dagokionez, bide estrategikoei dagokionez, ez dakit beste zona, beste herrialde batzu baino atzerago harrapatzen gaituen transizio energetikorako beharrak, paretsu, hobeto? Bueno, segun eta nora begiratzen dugun, ez da, Euskal Herri osoari begiratzen diogu, edo Euskal Herriari begiratzen bali ma diogu, kotutan eki behar da, ono Nafarroan, bueno, garapen berriztagarri nahiko, bueno, haundi bat egon zela, eta hor, bueno, egoera, hasierako egoera, edo gaur egungo egoera, pixka bat hobeagoa da, edo nabarmin hobea dela esango nuke Euskal Autonomia Erkidegoan baino, ez da. Baina, bueno, orokorrean, Euskal Herrian, esan dezakegu gure egoera nahiko kezkagarria dela energiaren ikuspuntu batetik, ez da. Alde batetik, energia konsumetzaile oso handia gara, bigarren aldetik, baliabide fosiletan dago oinarritua erabat gure erabilpen energetikoa, ehuneko 80%-aren inguruan dago, basikoki petroleoa eta gasa erabiltzen dugu, eta gure ibilbidea ba nahiko eskasa izan dela esan genezake, ba, transizio energetikoa edo berriztagarriei begira egin beharren edo hasi den transizio energetiko honetan ba pauso txikiak izan dira, eta Euskal Autonomia Erkidegoan hori oso lotua dago bai kontsumo altuekin, eta hori hor eskua asko sartu behar da, murrizketak etorri behar dute bai ala bai, baina baita ere kontutan eduki behar da hemen Jaurlaritza desberdinak eta Jaurlaritzaren eskutik dagoen enpresa publikoa Energiaren Euskal Erakundea, ba nolabait ere gasari oso lotua egon dela, baliabide fosilei oso lotua egon dela, eta hor egon direla beraien egitasmo nagusiak arlo energetikoan, ezta? Esaten dugu, pixka bat berrezago harritu behar dela, Euskal Energia politika guztia, eta nolabait ere arlo publikotik batez ere, energia berreztagarrien aldeko apustu sendoa eta argia egin behar dela, fosilia jaisteko, petroleen konsumoa jaisteko, bereziki gasaren konsumoa jaisteko, eta orokorrean menpekotasun, kapo energiaren menpekotasun hori murrizteko. Ezta? Egia da baita ere, prozesu hauek ez direla urte batetik bestera egiten, eta inkluso hamarkada batetik bestera egiten, eta horrek esan nahi du nolabait ere, ba, gutxiengo batzuk izango dituen, ba, akordio, nazioka akordio batzuk behar ditugula Euskal Herrian ere, bestela, ba, urtez urteko edo autoskundezko borroka politikoetan erortzeko arriskua dagoela. Hori galdetu behar nizu, Mikel, eta bal dago oinarririk edo alako biderik egiteko? Ikusi beharko litzateke, ez da, guk urteak daramatzagu, nik oroitzen dut ja badirela hiru urte eta erdi Euskal Herria Bilduk Euskal Autonomia Erkidego mailan behintzat apustu integral bat egin zuenetik, erroldatu zuen,
metodologia bat ere proposatu zuen, orain arte aurrerapen gutxi egon dela aitortu beharra daukagu, baina uste dut denbora honetan gutxien gero eta jente gehiago konturatu direla, ba, erronka energetikoak, apustu estrategikoak eta akordio estrategikoak behar dituela, ezta? Eta azken hilabetetan ikusten ari gara, bai lehendakaria, bai Tapia sailburua eta bar, honen inguruan hitz egiten. Hitz egiteko pres gaude, beharra ikusten dugu, baina hemen oinarriak finkatu behar ditugu, ezta? Ez baldin badaukagu argi, transizio energetikoa aurrezten handi batean oinarritzen dela, gasaren eta petrolearen erabileraren beheratze azkar batean oinarritzen dela, eta ez badugu lortzen energia berriztagarriak benetako behar duten bultzada izatea, eta ez badugu ados, ez bagara ados jartzen ze ereduekin egin behar dugun hau, hau da herritarrena, parte hartzaileena, enpresa komunitate energetikoa, partikularrak, administrazio publikoa eta bat, danak bultzatu behar dutela eredu berri bat, ba, guzti hori ez badu asko adosten, ba, zailtasunak izango ditugu. Baina nik uste ez, beharra gero eta handiagoa izango dela, eta nolabait ere, errealitatearen gordintasunak berak behartuko gaituela guztiok esertzera, eta gutxiengo batzuk adostera. Nik esperantza hori daukat bintzat, eta nik, eta bueno, Euskal Herria Bilduk horretarako lana egingo du etengabe, gure konpromisoa hor dago, eta ea etekin ematen duen prozesu honek. Ba, eskerrik asko, Mikel Otero, ez ote den beranduegi izango, balintza guzti horiek iristen direnerako, eskertzen dizugu, azalpenen guzti horiek nahi zirratian eman izana. Bale, zuei, eskerrik asko, nahi zuen arte.